lehenik behatxaldeon deneri, eta lehenik eta eskerrak eta eman nahi dituzke eskualtzainari eta jardunaldi hauen eta bi antolatzaileari, Aureliari eta Olgari. Zenta gaur bezalako gai teoriko zehatzak, baita ere denbora berian materialak, egia da gure artean gutxitan erabiltzen ditugula. Beraz, mire esker olako gaia proposaturik. Munduko itzulia egina dugu aurreko mintzaldieri esker, eta biziki estimulagarria izan da, gure gogoetarako, eta erakargarria benetan. Baina nik erakarriko zaituztet berriz etxerat, eta prezeski etxe untarat. Yolanda eleberriaren eta berridazketarekin. Orduan, kasu konkretu bat aipatuko dizuet, gaurko gaia eta eskualtzainaren 100. urte muga bateratzeko gisan, eta prezeski 1921 argitaratu zen liburu hori, Yolanda izenekoa, aipatzearekin. Orduan, 20. mende hastapenean, frantses literaturan bazen eskualdun bat guziz ezaguna zena, eta hori zen behaz Pierre Land. Orduko frantses literaturan, biztanet gaurko egunean antzia da, erabat, baina orduko garaian eta bigarren mailako idazlea bezala agertzen zen, baina alaike liburuak milaka saltzen zituen, eta hori Barojaz eta Unamunoz aparte oso gutxitan gertatzen zen, eta sortzez eskualdun eta eskualduna zen, eta autore batekin kanpoan, ez da, huaiko egunean, ez da holakoik, baina, eta 1920 sartu zen beraz eskualtzaindian, eta izendatua izan zen, Txomin Agirreren eta jarlekuan. Eta ondoko urtean, Yolanda izeneko eta eleberria argitaratu zuen eskuaraz, baina eta gainera, erran behar da, liburu bakarra dela eskuaraz eta egin duena, eta liburu hori frantsesez posibat lehenago, behaz, haintzineko urtean eta zonbait hilabete lehenago, argitaratu zuen eta frantsesez, eta prezeski, liburu horrekin gaurko gaian aurkitzen gira, Xuxen, eta zenta zer da Xuxen, autoitzulpena, egokipena, berridazketa, hiruak batera, hori da, behaz, eta aipatuko dutan eta gaia, eta gainera hori gertatzen da, garai berezi batean, eta guziz erakargarri batean, zenta prezeski, eta leku untan badu zentzu berezia, zenta, gara jartan hizkuntza ereduaren eta gaia pil-pilean baitzegoen. Hori dut beraz gaurko mintzaldian aipatuko. Orduan, eta Pierre Land fite-fite pasatuko niz eta horren gainean, baina gutxi gora behera Baionan sortu zen, beraz bainan familia jitez Siberutik heldu zen, eta gainera bere haur denborako parte bat pasatu zuen Zalgizeko jauregian, eta gero Jesusen lagundian sartu zen gazterik eta piztu zen, eta joan zen ikasketen egiteko, orduan, horroitzen zirezte ze pasatzen zen Frantzian, behaz, kanporatuak izan ziren, jesuitak, eta kanpoan egin zituen bere ikasketak, eta bere hastapeneko urteak formakuntzaren ondotik Espainian pasatu zituen, eta gero eskualerian ere bai, Hondarribin eta Hernanin batez ere. Frantzian biziki famatua izan da bere garaian, idazle, baina eliz gizon eta predikari bezala ere bai. Idazle eta literatur kritikari bezala, biziki famatua izan da ere, hoi bat liburu, xehetasunak atsemanen dituzue, nahi baduzue eta artikuluan, baina fite-fite pasatzen iz, arrakasta ondiko intelektuala zen, adibidez etude, beraz, jesuiten aldizkariaren eta
aldizkarian aizana da idazkaritzan, luzaz, beraz, intelektual, garrantzia handiko intelektual bat eta Frantzia mailan. Eta denbora berian, beraz, eskualtzale handia eta eskualtzaindiko eta partaide, beraz. Eta askoeren, eta hori azpimarratu behar da ere, askoeren lagun mina eta gainera euskera, hor eskuara markatu dut, baina euskera, biztan dena, aldizkariaren arduradun gisa, beraz, aizan da bere garaian. Eta hizkuntza ereduaren inguruko eta partikulazki eredu literarioaren inguruko gogoetetan eragin handiko gizona izan da bere garaian. Naiz, gaur egun posi bat ahantzia da. Bizkitartian, frantsesez anitz publikatu du, eta eskuaraz oso gutxi. Eta badugu, beraz, ariketa bezala, Yolanda fite-fite eta hortan ere artikuluan aurkituko duzue, beraz, aurkituko dituzue xehetasunak, baina hor doidoia eranen dut, edukia zer den eta genero bezala ere zer den. Eleberri historikoa da, baina dakizuen bezala, garai hartan gehiago bide mitologikotik abiatzen ziren eta orduko idazleak, Txomin Agirre eta partikulazki Donostiako eskualpestetan izan diren jende horiek eta horiek beraz bide hortaik ziren eta arek gehiago eduki historikoetara erakarri du, beraz, eleberri historikoa. Baina ez da gaurko gaia. Doidoia horroitarazteko 16. mendean gertatzen dela, beraz, Hondarribian, eta burnigintza, garai hartako burnigintza aipatzen du hortan, eta Erdiaroan eta Pizkunde garaian izan ziren harreman ekonomikoak flamandar eta eskualdunen artean. Hori da, eta estakuru gisa, aitzaki gisa, erabiltzen du amodio trabatu baten kondaketa. Ara, hori da, beraz, Yolanda. Interesgarria da ere ikustia, beste batzuek ez zuten olakoik egin, asumitzen du erabat, beraz, itzulpen egokipena egiten duela. Ez da sorkuntza eskoraz, baina testo hori emaiten du, ikusten duzuen bezala, gure herrian argitaratzen du lehenik frantsesez, eta erraiten du, sur le désir exprimé par plusieurs de nos lecteurs, nous nous proposons, dès que la publication de ce court roman dans Gure herria touchera à sa fin, d'en publier une adaptation euskarienne à laquelle nous travaillons en ce moment, et il précise, cette version en dialecte gipuzkoan. Beraz, hor autu argi bat egiten du, eta lehenik erraiten alda bi autu egiten dituela. Eran baita lehenik adaptazio, egokipena, eta ez itzulpena, eta azkenean ikusiko duzu bezala eleberria berri dazten du, eta bigarren aukera, eta garai hartan horrek zerbait eran nahi zuen, dialekte gipuzkoan, eran nahi baita gipuzkeraz, eta egiten du, eta ez, bera, iparaldekoa izanki, untxaraz, edo laporteraz, edo xubereraz, behar zuen, biak menperatzen baitzituen, idatzi behar zuen. Baina horrek eran nahi du, behar ginukeela jakin zer den jokoan, idazlan hortan. Lehenbiziko pundua ez du konkituko hemen, ez dut denboraik, eleberri historikoaren eredu berri bat bilatzen duela, dudai gabe, baina hizkuntza literarioaren eredu bat, ere denbora berian, bilatzen du eta proposatzen du. Ordian, hori artikuluan atxemanen duzu ere, ikusten duzu lehen egiten zen bezala, prezeski alde materiala hor interesgarria da, lehenik aldizkari batean publikatzen zen, imprimatu eta gero erabiltzen zen hori guzia liburu batean erabiltzeko eta merke ateratzeko gisan, hori behaz lehengo teknika, gure herria iparaldeko aldizkaria da, beraz ikusten duzuen bezala, frantsesez sortzen du bere eleberria. Eta gero zatika publikatu eta liburua publikatzen du Parisen, Boschen eta argitaletxean
argitaletxe hortan berian argitaratuko du bere hiztegi berde famatua, behar bada, gehienok erabili duguna. Ara, eta hor ikusten dugu lehenbiziko aldaketa aldatzen du izenburua. La Ferronnerie d'Ames Nabar, beraz, gure herrian argitaratu zuena, bizadena, etzen, alde hortaik eskuararat itzultzeko, hola behartzuken eta itzuli, ez hautatzen du, beraz, eta protagonista nausiaren izena eta Yolanda, deitzen du. Ordean, ikusi behar da gauza interesgarri bat ostion erraiten nuen, eta biziki famatua zera bere garaian, eta askida ikustia hor, lehenbiziko tiradan, eta 3.500 ale tiratzen. Eta kontratuan markatua da 10.000 ale egiteko, beraz, egina dela kontratua. Beraz, ikusten duzu bezala, aski fidagarria zen, eta erakargarria frantses munduan, hola Parisen, publikatua izaiteko, eta aski duzu ikustea ere, eta Luis eta Mirentxu aurreko eleberrien zat, nola, anitz berritz argitaratuak izan ziren, eta anitzetan. Ara, Gipuzkeraz publikatzen du Hegoaldean, argia, ez zeruko argia, Iruñakoa, baina hemen eta kaputxinuek ere sortu zuten beste aldizkari bat, argia aldizkariaren gehigarri bezala, beraz agertzen da, eta liburu bilduma bat sortzen dute, beraz, aldizkariari datxikola. Eta inguru giroa zorroitzeko, horroik giten ere, garoa garai hartan agertu zela, beraz, liburu bezala, eta batez ere, ardi galdua, beraz, askoerena. Horren gainean pasatzen iz, baina biztanen liburuan badira eleberri historiko gisa, eta badira helburu bereziak, helburu kultural bat, nolazpait, eta helburu politiko bat eta ideologiko bat ere. 16. mendeko olagintza aipatzen du, biztanena orduko irakurlearen zat, eta irakurleak behar luke lotura egin bi garaien artean. Eskualdunak noizpeit garaile izan gira, 16. mendean aberatsak izan gira, 20. mende astapenean ere behar dugu hori berritu. Orduko irakurleak hori behar zuen eta ikusi, noski. Helburu literarioa ere bada, eniz horren gainean eta luzatuko, baina interesgarria da, Kresalaz eta Garoaz erraiten duena. Agirre hileta iten du eta artikulu bat, Agirreren obra beraz aipatzeko, kritikari bezala, eta haraz erraiten duen, beraz, ikusten duzue, nire aburuz, horra hemen Agirrek dauzkan 3 trebetasun bereziak, gai erretxa, hizkuntza jatorra, arlo goxo eta parebidetsua. Bistan dena, ezagutzen eta balin baduzue Yolanda, lehen biak betetzen ditu, 3. ez du betetzen, ez da bat ere iringarria, baina hori bestalde. Azteko hor ikusten duzue, noski, eta hori zauku interesatzen guri egun, beraz idazlan gisa bada hor helburu linguistiko bat, barkatu, nahi du erakutsi zer ditaiken, ardigalduan askoek egin duen bezala, zer ditaiken beraz eleberri bat, bera Gipuzkera osotuan, 20. mende astapenean, nahi du, bide hori erakutsi. Eta garai hartako idazleek ere denbora berian, gogo eta bertsua ere maiten dute, baina helburu ezberdinekin eta egiteko molde desberdinekin, eta sarri aipatuko dugu denbora balin badut, erranen dautazu, lurdez, Kirikinok adibidez, olako galderak erabiltzen ditu, naiz kasetaritzan erabiltzen dituen gai hori, baina biztanena, denbora berian idazlea da, Kirikino, eta literaturari aplikatzen ahaltzaio ere. Zelan idatzi, garbizala loiz,
Irriar urrutik eta Etxeparekek beste konzeptu bat lantzen dute eskuara garbia eta emeki Nafar lapurtera literarioa definituko dute eta Lafitekin. Ramiro Azkoek beraz Gipuzkera osotua ilustratu zuen Ardigalduaren bitartez eta beraz Jolandarekin laundere lotzen da. Ordean, zer da xuxen Jolanda, biztan dena berri dazketa da. Zenta, eta hori ikusiko dugu, denen artean, zati tipi batzu, doidoia bi zati tipi erabiliko ditut, eta bi zati horietan Asturiagako, beraz, jauregi Zahararen deskribapena erabiliko dut horren erakusteko. 3. kapituluan aurkitzen da hori, eta Jolandaren gizon gaiaren sorlekua erakusten du. Hortan. Ordean, konparatzen balin baditugu bi zatiak. Frantsesez eleituko dut eta geho ondotik eta eskoraz. Aujourd'hui, le Castillo somnole dans le silence à peine coupé par le souffle long des vagues qui viennent expirer contre ses murs et par les clochettes des troupeaux de chèvres épars dans les ajoncs. Ainsi baigné tout le jour dans une enveloppe de soleil et dans le rayonnement de la mer onduleuse, Asturiaga, dans ses pierres noires, ressemble au cœur obscur d'une flamme éternellement rayonnante. Bon. Uronduan lokartua zegoken atxo zahar bat dirudi, hormak falta dena, frantsesezko bertsuan, noski, hormak dioiten eta dioskan itxaskoaren susmurrua eta beti aldean dauzkan ahuntzen girgil hots biguna. Horra hemen entzun dezakezun txoinu bakarra, olantxe, eguzkiaren eta itxaskoaren argian pulunpatua eta beltz ala ere beti zure sukaldeko krisailuan ikusten dezun garraren bihotz ilun ura badirudi. Bon, ez dugu denborarik eta azterketa estilistiko baten egiteko, baina zonbait datu emaiten dauzkitzuet. Itz kopuruaren aldetik ikusten duzue gutxi gora behera berridazketan laurden bat galtzen duela. Eta liburu osoan araberako kopuruak atsemanen dituzue. Ikusten duzue ere frantsesez, estilo artista erabilia dela, nahi baita, hor bada, estilo literarioaren lantzeko moldea, gainera gure ikuspegitik gaur egun zaharkitua emaiten duena, noski, asko zahartu da. Aldiz eskoraz, estilo motza eta soila. Ordean, parekotasuna ere ez da aurkitzen erregistroaren aldetik. Erregistro apala da, guztiz egunerokoa eskoran. Eta, behaz, ez du parekotasuna erregistroaren aldetik eta baliokidetzarik ere bilatzen. Bizpailu etxemplu emaiten ditut. Somnol, frantsesez, erdilo, lokartua da eskoraz. Clochette des troupeaux de chèvres épars dans les ajoncs, ikusten duzue, irudia, biziki polita, ahuntzen girgil hots biguna bilakatzen da. Ara, eta gero, hau ere interesgarria, baigné tout le jour dans une enveloppe de soleil et dans le rayonnement de la mer onduleuse, eguzkiaren eta itxasoaren argian pulunpatua. Beraz, ikusten duzue, erabat jausten dela maila eta helburua eskoraz. Eta joskeraren aldetik, frantsesezko esaldi luzea goizuntan Bernardok erraiten zuen preseski itzultzean eta partikulazki erlatiboen eta aldetik galtzen zela asko edo irriskua bazela, zailtasuna bazela, azteko batetik bestera pasatzeko, hor, zer ikusten dugu? Frase luze bat, bum, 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 iruzatitan, eta mozten duela. Ara, simplifikazio, gero mintzatuko gira hortaz, nahi baduzue, eta hizkuntza figuratiboa ere oso desberdina da. Eskoraz badugu iruditegi arrunta, atxo zahar bat dirudi, frantsesez ez dena, baina aurkitzen duguna eskoraz,
ressemble au cœur obscur d'une flamme éternellement rayonnante, ikusten duzue, modu abstraktuan emana dena frantsesez, zure sukaldeko gainera, eta deitua da irakurlea, zure sukaldeko krisailuan ikusten dezun garraren bihotz ilun ura badirudi. Ikusten duzue, horren gainean pasatzen iz, adibidez, maketo hitza eta olako gauzak eta erabiltzen ditu ere. Ordean, zer nun dira mugak? Ordean, edo alde batetik, ze pentsatzen alda, edo alde batetik, etzakiela behar bezala idazten, etzuela ohiturarik idazteko, eta gutxi gora behera hori erraiten du Gozon Garatek, eleberria Gipuzkera osotuz idazten saiatu da, ez da euskara oso ona, ordu bertan Jolanda begiratu zuan eta horren antzekoek land eskuararen jabe osoa etzela susmatzeko motiboa ematen digute. Ikusten duzue, garateren zat landek ez daki euskaraz ongi idatzen edo ez du ohiturarik. Beste hipotesia bat, garaiko eskual irakurlegoari egokitu nahi izan du bere idazlana. Ordean, Agirrerentzat aipatu zituen 3 trebetasun horiek, gai erretxa, hizkuntza jatorra eta bar. Ara, edo ariketa literario bat egin nahi zuen, nolazpeit, eskualtzaindiaren idazkari bezala, aukeren gauzatzeko ariketa froga gisa, galderak idekiak dira. Ordean, ikusi behar da, eta horren gainean pasatuko niz, baina Gipuzkeraren aukera, gara jartan, partikurazki iparaldeko norbeitentzat, etzen, bide menturaz erretxena, eta interesgarria da ere, eta hori erabiliko dut konklusio bezala, gero, idazleeri eta Etxeparek eta Landek biek emaiten dioten garantzia, lan hortan. Nolazpeit, eredu literarioaren muntatzeko, osatzeko eta mugimendu hortan. Hori oso interesgarria da. Bai Landek, idazle bakoitzak bere gogoko hizkuntza daraban, bainan, alere, oraindanik eskualdun gehienak errezki ulertu dezaken euskara darabilgu, eta bar, segitzen du, eta Etxeparek gauza bera erraiten du, azkenean idazleek dute hizkuntza, bainan, frantses etxemplua badu buruan, mendeak behar dira horren egiteko. Pasatzen naiz, biztan dena izan dira polemikak barkatu horren ingurian, aurkituko duzue artikuluan, Sebere Altube eta Jean Etxepareren arteko ikamika, bizik interesgarria dena, Etxeparek botatzen dako, gogorra, dorpea, askotan truskila, bizkaitararen euskara. Ikosten duzuen bezala. Eta Kirikinokak erraiten du, hola idazten barin baduzue, diendek ez dute zelan idatzi, garbizala loiz. Hori guziz interesgarria da, ez dut denborarik horren zehazteko. Eta beraz, hor interesgarria da erraiteko eta konklusiorat, konklusioa nundutan ez dakit gehiago, atxemaren dut, noski, ez, hemen da. Eta oso interesgarria da beraz ikustea, asko bezala, Landek nahi izan duela ariketa literario baten bitartez, finkatu, beraz, zer litaiken orduan, edo zer zitaiken, barkatu, eta orduan, eta eredu erakargarri bat euskal literaturaren zat. Oso interesgarria da, ikusten dugu iparaldean ez dela bat ere jarraitua izan, adibidez, Jean Etxeparek eta gero Pierre Lafitek eta beste bide bat barnatu zuten, gaur egun aurkitzen dena
bi eremuen artean, eta oso interesgarria zautana ere, eta horrekin bukatzen dut, 60eko eta 70ko hamarkadetan hizkuntza ereduari buruzko eta gogoeta gehien bat hizkuntzalariek, linguistek eraman dute. Horiek gara jortan nahi zuten frogatu goi mailako eredu bat, eredu literario bat, beraz, aurkitzen eta definitzen ahaltzela. Beraz, ikusten dugu bi garai desberdin, etxe hontan aipatzen ahaldena da, eta biztan dena, heldu zaukun eta galdera, eta entzun eta adibidez Marijok erranduena, gaur egun zertan da, gogoeta hori. Badea olako gogoeta bat idazle gazteen artean, eredu literarioari begira. Adibidez, nio hartzeniz eta unibertsitate mailan, azterketa estilistiko oso gutxi aurkitzen dela. Eran nahi baita, azkenean, hizkuntza eredua, hizkuntza literarioaren eredua, ez da mementoko ikerketa gai bat. Eta ikusiz, 20. mende hastapenean egin zutena, menturaz hortik, baritake hortik bide bat, azterketa bide interesgarri bat. Hori nahi nuen egan.